Naiz irratian, bigarren kafea. Pepe Mujikak politika utziko duela iragarri du. Uruguaiko presidenteak senatuari uko egin dio astearte honetan, eta mezu hau utzi du. Bizitzan arrakasta lortzea ez da irabaztea, jeikitzea da, eta erortzen garen bakoitzan berriz hastea. Gutxik eduki dute Jose Pepe Mujikarena bezalako bizitza. Yo tengo mi buena cantidad de defectos. Soy pasional. María. Pero en mi jardín hace décadas que no cultivo el odio, porque aprendí una dura lección que me impuso la vida, que el odio termina estupidizando, porque nos hace perder objetividad frente a las cosas. El odio es ciego como el amor, pero el amor es creador y el odio nos destruye. Juan María Sanguinetti Uruguaiko presidente ohiak ere aldi berean utzi du politika. Ideologia kontrajarriak bata ezkertiarra, bestea eskuinekoa, baina biek saio berean iragarri dute senatuko eserlekua uzteko erabakia. Politikan egindako ibilbide luzearen ostean. 2016an Gernika saria jaso zuen Pako Etxeberriarekin batera. Mundu mailan bizitza etiko eta koherente baten garrantzia transmititzeagatik izan zen omendua Mujika. Eta 2 urte lehenago, 2014an Bakearen Nobel sariaren lehiarako hautatu zuten, baina ez pentsa ilusio handirik egin zionik. Bere hitzetan, ez, inola ere ez, nik ez dut eta ez dut onartu behar Bakearen saririk mundu honetako baldintzetan. Ez etorri esatera, ai, gerra hotza, hau gerra beroa delako. Gatazkak Ukrainian, Libian, Iraken, eta ez hitz egin Siriari, Palestinari edo Afrikari buruz. Egoera horretan, Bakearen Nobel saria ez dut ikusten. Alfred Nobelek entzungo balu hori. Gainera, gaurko egunez jaio zen suediar kimikari eta ingenieria dinamitaren asmatzailea eta paradoxikoki Nobel sarien sortzailea. Alfred gaixua lasai egon daiteke, beste askok ez diete ez esaten sariari. Gaurko egunez, 1971an, Pablo Nerudak literaturaren Nobel saria jaso zuen. Eta 1982an, Gabriel García Márquezek ohore Vallenato zalea, García Márquez, eta musikarara jauzi eginda gaurko egunez Carlos Txauen jaio zen, 1974an. Kadizeko abeslaria Txauen, Maroko iparraldean hiria maitatu eta ura hartu zuen izen artistiko, bertara jatxixerozera joaten zirelako eta ikargarrizko maitasuna sortu zuelako, eta bere ibilbidean ere beti izan da. Gora bera narkotikoen baitan, baino kantu ederrak hau bezalakoak ere egin ditu. Que anuncia cordura y a veces se vuelve loca y duele porque la piel no es materia inerte y duele porque el querer es dolerse a veces. Tiembla la vida como con miedo, hay veces que tiembla y nada tiene que ver con el aire. Te mueve tu ropa en noches de luna escueta, que aprieta, suelta y evoca y me enloquece y tiembla por los latidos que tú provocas y también porque el querer es temblar a veces. Y cada uno en su camino. Eta gaurko egunez ere, Katiz baino pixka bat gertuxeago Xabi Solano jaio zen.
1984an Etzakit taldearekin hasi zen, 2007an Esnebeltza taldea sortu zuen, eta bakarka ere kaleratu ditu hainbat diska. Udazken ilun baten egun euritsua azaroan, gogoratzen du nola egon nintzen kalean, zure esperoan lehen aldia izango baliz bezala, eta hostoak jauzi ziren euri artean, euri artean. Itasun pizka baino Eta bide batez, zorionak Alberto Iglesias konposatzaileari bera ere zinema arloan aritzen da, soinu banda egile moduan, eta bereziki Julio Meden edo Pedro Almodóvar zuzendariekin lan egindakoa da. Julio Meden esan dezu? Bai. Joe, gaur Julio Meden urte betetza da baita. Ai, kasualidadea. 71 urte betetzen ditu gaur zinema zuzendari Donostiarrak, ze borobilari zaigun geratzen dena, Loving strangers are. It's just the start of a winter, and I'm all alone. But I've got my eye right on you. Samuel Taylor Coleridge idazle eta filosofo britaniarra ere gaurko egunez jaio zen eta baditu gurearekin hainbat lotura. Bai, Bai, izan ere Joseba Sarrenandiak itzuli zuen bere eleberri esanguratsuenetakoa, Marinel Zaharraren balada. Eta ze gehiago? Bueno, nik izan nuen olako momentu friki bat Coleridgeekin, eta bere zita bat oso dut gustoko. Horrela zion, fantasia denboraren ordenetik emantzipatu den memoria modu bat besterik ez da. Tutu, hori oso filosofikoa da, Guain ulertze, torbeste lotura bada. Bai, gaur filosofia egingo dugu, Maia Beitiarekin erresuma batura joko dugu, baina Eskoziara, David Humen berrirakurketa egitera, edo klasikoen berrirakurketa bat egitera. Hala ere, Hume, 18. mendean jaiotakoa da, Coleridge bezala, baina garai ezberdinetan. Erromantizismo ingelesaren eta Humen empirismo edo naturalismoaren artean loturarik balin badago, enaiz ni izango hori egingo duena, akaso Maiak bai, ez dakit. Eta filosofiatik berrirore musikara. Gaur doinuetatik aratago podcastean Aitor Zebidanez ikertzailea elkarrizketatu du Etxarrik. Eta saio amaitzeko Mikel Cartonek saio akustiko bat eskainiko dugu. Bueno, guzti hau kontatuta, esan beharra daukagu gaur urriak 21 ditu eta aste azkena da! Zuekin, Inigo Etxarri. Atxaldeon, zemuz gea? Zu baino beto, hoi sustoa wifiek. Goiuri ez eiza. Arratxaldeon. Eta Maia Beiti ere gurean da, atxaldeon. Atxaldeon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio, gaurko bigarren kafea, 76. Eta ez dakit entzuten ari zaigun inor momentu batean, galdu ote gaituen, ze zalantza daukagu, baina ondo entzuten gaituzue oraintxe. Beraz, ongitorri guztio, 76. gauza asko kontatzeko musikatik, filosofiatik, eta kaso beste nonbaitetik ere.
Beno, ongitorri guztioi, gaur esan da bezala, 76. Saioa dugu, eta... Zer? 76. 76? Maskaria ez ezuken du behar, Txarri. Ez da, baina nola, ikustet pantailan, eta gurritzen ez zeatik ez dituzte egiten maskariak, baino, hola, ikustet aurrentzako ere divertigarrago izango zala. Zure maskariak etxarri, behin dena ikutu dezula, kendu, jarri, okertu, oso eraginkorra izan beharra duka, FFP. Baina maskariak ondo erabiliar dira. Zenuten bere garaian Simon ikusi esplikatzen maskariak nola zian? Simon. Simon euskal musikari bada. Simon. Hau da, Simon. Bueno, berozen nahi Simon. Errotapian. Oixe, eta gaur esan digute Xabi Solanon urteak bakarrik, Zigor dezetarenak ere badirela. Zorionak. Zigorri ere zorionak, Iasan, ezkenekien, ez digu... Ez diagongo musikari askola bikotean dabiltzanak Egun bereko, ja. Adiez nik bizbalekin joko ba nuen joiz, bai, hori gertatuko litzateke. Eta saltoa eta hori ere bai, ez? Buleria. A ver, denok eukide momentu bat parrandan goizego bostetan, bulerian txorra daiteko. Galtza hor... Galtza, eta horrengo honen isketi bialak xisko inda. Izena jakinteare. Berri zure ganan Marakakin flipatuta dago, Txarri. Ez da maraka, Shakerra? arrautza da. Arrautza, bueno. Bueno, ez dakit. Etxa un triple, Nik lodi xamaren zuten eta arrautza izateko, Txarri. Hortxe. Bueno, batek baldin badaki, idatzi dezala... Zezen bakira? 6-8-8-7-2-4 telefonoan zuen WhatsAppa jasotzen ditugu. Sare sozialen bitartez ere idazteko aukera baduzue. Nere mundu politxiki ontan, Xabi Solano maizaren kantua, eta hor perkusioan entzuten den hori, arrautza, shakerra edo marakaren jakin nahi dugu. Azken finean instrumentua bera da, aldatzen den gauza bakarra barruko produktua da. Nik arrautza. Hemen porra. Nik shakerra, venga. Edo maraka gozo bat, ez da egit. A ver, Txarri. Jo idea jogurrakin indako... Ez hau gatza poteakin. Gatza da. Eta gat pixka dauka diristekin nastuta ze gatzak ematen dio goxotasun puntu bat, soinuari, sakontasun puntu bat, hain idor entzun beharrean pixkat gozoago. Hori da sodioaren gatik. Noski. Sodioa, kadmioare bezala itzen genuen egun baten. Bai. Gero dago, itzen genezakegu sodioari buruz. Edo nikel kadmioari buruz. Nikel kadmioak... Atea intzea, Zatik. Nikel ze? Nikel kadmioa. Zer da hori? Hori bateriak egiteko erabiltzen dena. Bateria, kotxeanak? Ez. Bueno, zakit kotxeanak, ordenagailuenak. Usteron esamartzen nula, horren jantzia zaudek bateri kotxeen baterietan. Ez, kotxe baterietan ezkera bate trebeak. Hori erakutsi genuen eta azaldu genuen saio hontan. Baina nire mundu politxiki hontan zer sonatzen duen jakin gabe ere, maite duten tartean murgildu behar dugu eta mundu politxiki hau maiteko dugu, baina horrek ez du balio. Beste zerbait esan beharra dago. Etxarri. Zer? Zatxiko zan maite dutekin? Venga, goiori, hasizu. Ni hasta azkenero nago, hasi adia beste noit. Maia, nahi zuzuk hasi? Hasiko na. Baina Maia iraultzai etorri dela esan dugu. Ja. Bai, venga, bota. Bai, bizka bueltatxu emotzat eta matxedot, esan biharreni zer matxedoten, zerrek matxena ben, natxeta neuk nahi ez, hoxe komentako dut. Buelta mandio, Ojo. Filosofo modu, danai buelta eta buelta, eta baiana konklusio ire txokolatik asko matxena bela. Neuk matxedotena baino gexaua. Bai. Nik gabe bateko afer bat bakarrik nahi neban eta txokolatik bizitza guztirako relazio nahi rau. Wow. Eta mentxe, aldin, bizitza guztirako aldin. Txokolatea, afer bat. Bizitza guztirako maite zen txokolatea Maia behitia da. Eta berak, ez zuen hori nahi. Gau bateko afera. Eta, zuretzat nahikoa izan zen gauarekin?
Ez, egixe da ni beti jausten nazela, ez dut, askana, eta gero beti da azken hirugarrena hori. So, zertxu bainenik apurtxu ba nairot. Eta bestik modo intenso baten ulertzen dau, gure relazioi bai. Pixka toksikoa da, erlazio bai. Batez be, igual, dietista batei galdetu eskero. Baiatu zango. Norantza bakarrekoa ikusten. Lehemon Lur Garmeniarekin aritu ginean, eta bai, ez dakit. Bueno, tarteka egin daitezken gau aferako mendie txokolatiarenek. Pentsa, askatasun hori bagenu bizitzan. Wow. Zenbat kontzeptu segundo gutxitan. Osea, txokolatea... Eta fantasia ez du gorenik itzen. Filosofia... Ez fantasia zitzen dugu? Horregatik, baina berri... Osea, eske horrek ematen du programa oso bat. Zu kontatzitu hemen, saiondatik pasatzen diren guztiak. Esertzik gaula maiboro hil baten da botatzen du koleritzen esaldi hori. Wow. Eta horren, fantasia eta tal da. A ber, nola san? Fantasia da denboraren ordenetik emantzipatutako memoria modu bat. Baina hori, ze momentutan botazun? Hombre, ba, 18 menden. Zoazu jakitea goiza txaldea zertzan, ordu aldaketakin erresuma batuan. Oso garrantzitsua da. Osea, hoi goizeko zortzitan etzaizu okurritzen. Asensio. A ber, hemen filosofian aditua maila da. Nik uste filosofoek ideia handienak gaualdera izango zituztela, edo goizaldeko filosofak badaude. Badago filosofian olako bi adar, ez dakit, batzuk ziklo zirkadiano goiztiar eta arratsaldiarrak dauzkagun bezala, vespertino eta matutinoak eta badauzkagu. Filosofoek pentsatzeko ere badute hola beraien momentua? Bakizu zeinan problemi, gexenak hile da zela. Ezin zaila galdetu. Espekula bakarrik engainke. Espekula. Bueno, maite dutekin ari gara, hemen egora eta bera, Goiuri zina zure maite duta. Ez ez prestat. Nik maite, bueno, esne beltzaren inpernuko abestia maite dut. Esan bazenit 2 segundu lehenago prestatuko, no? Ja, baina eske guain okurritu zait. Asko gustatzen zait abesti hoi. Inpernuko abestia. Inpernuko, izan hau. Inpernuko la abestia, abestu bilatzen duen bitartean. Ba, zer ikustenik, hemen? Hor dago. Etxarri bitartean zuk zure maite dut esan barko duzu. Bai, bueno, indezak txanda pasa gaur? Ez. Maite dutez bat eukidet lehen, zen nitorren ez hemen supergoiz, Zer da supergoiz? Bueno, goiz, zuek baino lehen. Eta hemen etzego inor, Ni hemen goiz, tal... Eta... Spotify ez da fiatzekoa, Ni gehiago naiz iTunesekoa. iTunesekoa? Bueno. iTunes. Txarri izan da. Bai, ez ez zuen... Barkatu, bai, nahi ez zuitea. Ez que motel zakatzaga. Hombre, ari naiz inpernuko bilatzen. Bala, sai, ez balin bazu jarri behar, nik abestiko esaldi bat esango izut. Ez. Usteak dira ustel, oroitzapenak ere lapurtzen badituzte. Bum! Hori ere ez dago izan zortzitan asmatutakoa. Ez, nik ez esango nuke. Baina, akaso... Xabi, entzuten nahi balin bazea? Bai, ez, baina Marcos egongo da entzuten. Marcos. A ver. Ara? Azaldua? Noski, gauzak goxo bilatu ezkero agertzen dira. Goxetasunean dago. Bai. Oinarria. Infernuko asmori zerupeko izanio Gernikako xuteari ies egin zenio Usteak dira uste, oraintzapenak ere lapurtzen badituzte Ez du bota maite dutaz. Banoa. Nik maite dut realismo magikoa. Gaur García Márquezen urteak diren horretan. Eta maite dut bereziki lagun batek oparitu ziren liburu zahar bat, eta zan realismo magikoari buruzko olako analisi sakon bat, liburu zarra, ez dut goiti beroren irakurri, baino zati asko bai, eta lagun zian deskubritzen Latinoamerikako realismo magikoan, noski García Márquez edo ez dakit, ezagunagoak izan daitezken Isabel Allenderen Cuentos de Baluna edo bestelako lan batutatik arago, badaudela lan asko, eta bai, errealismo magikoak flipatzen, eta atxagak, eta besteak, eta errealismo magikotik beste alorretara ere edatzen diren joerak, ez, musikan errealismo magikoak duen erakina, eta beste esparru batzutan, gustatzen zait.
My darling, so correct, Malamera, malangora, denboraren bira. Beno, Maia Beitiarekin murgildu behar dugu, kanpotiarrak tartean, gaur itxiko dugu lehenengoz, zirkuloa edo, ez? Trilogia. Bai, lehenengoan hirurak izan genituen hemen, Irati Trantxe, Ane Elizegi eta Maia Beitia, gerora Anek ekin zion kanpotiarraken trilogiari, Irati Trantxek aurrekoan zorraren inguran hitz egin zigun, eta gaur Maia Beitiak filosofiaren ikuspegitik edo, halako berrirakurketa behar batez hitz egingo dugu. Holanda. Bai, egon ginen berbetan, Anek eta Iratik esandakoa asamen nirik ze lotura dakarren eta egixe da hor ikusten duela, ez? Sarreran komenta genu modun, bi oinarri batetik handa begirada feministi nahitzauela gauzai ipin eta neutraltasun, ustezko neutraltasun hori kendu, eta bestetik mugan ingurun gabizela, eta nik gaur bi muga mota buruz engo dut berba, ez? Batetik Black Lives Matter mugimendu eta horrek humanganek eraginezela neukidaben, ez? Batetik mugimendu horren mugak nahiko neukez aztertu, eta bestetik Hume oinarritzat hartute autore klasikun mugak bebai, nahi txuaz maiganin ipini eta horren inguruko hausnarketa txikitxo batein. David Hume, 1711, 1776, Britania hundian, Ingalaterran, kokatu behar dugu. Eskozin. Eskozia, Leno Coleridgeekin aritu gara, eta nastu naiz. Eta ilustrazioko pentsalarik garrantzitsuena dela adirazi digu, Maiak gaur hasi aurretik. Bai, oso, lehenengo nahiko neuke igual Humeana zelanik aiagazen, ez? Nik ondala aste batzuk irakurneban berri bat, esaten Black Lives Matter danok ezagune duen movimentu da bilela esklabistak izan dizen eta esklabutzi fomentate ben eta hori babesten ben importantik kakotx hartin, ez? Horren pertsonak estatuak botaten, pintadak etxen salatzeko zapaltzaik izan dizela. Eta Churchill moduko gizon handi bat kakotx hartin, zapaltzaile bat izan zanela. Eta holako jentik sufrimento handiz erain bala milaka eta milaka pertsonengan. Eta orduan, kanpotiarrak ikuspegitxik, baina nairo taldarrikatu Black Lives Matter moduko mugimendu bat oso kanpotiarra dela. Eta onartu edo ikusi nahi izan ez duenak, derrepenten hartu dabe abotza, eta ez abotza bakarrik ekintzak bebai, eta ikusgarritxasune motze menditan jasandako zapalkuntziai. Eta horren barrun, estatuak bota eta pintadakein, eta aldarrikapenan barrun, eskozira jadiz, eta David Hume, dala eskoziko filosofo referentzia dorre bat beran izena darune, eta amengo mugimentukuk argitaratu dabe edo azpimarratu dabe Humen komentaxo razista batzuk, eta orduan eskatu dabe horrei dorria izen aldatzeko. Eta horrek dorrin izen aldaketik edo bentzat unibertsiadik esan dau plantea ingo dabela, eta osnartu ingo dabela zerrein, 3 erantzun sortu dauz, ez? Batetik jentik eskatu de ikusten dabelako horrek Hume urteko, garaxan kokatu birdala, eta orduan beran pentsakeri oso normala dala, horrepokan, eta zozela, justifikabe bai etxen dabe, eta beste batzuk dasbilurretan ikusten dabelako dorrin izena aldatzen atzetik aldala etorri beran obrai boikota etxi. Eta esati, arrazisti zanez, ez da irakurri ber. Eta niri hor alarmak bizkat salto izten, eta orduan laugarren aukera bateaz nator gaur. Bai. Eta David Hume, egize da 1711 jaso zan, eta iraultza frantzesa baino lehentsu haua hil zan, eta berak
batez be eszeptiko izan zen. Eta esaten dauze ezagutza, dana esperientzixatik datorrela. Ez dakaurela ezagutza, Descartek ero defendiute ba modun, guk ez dakau berezko ideiak, ez jasoten gazenetik innatuk dizenak jango ikuixalaik morun, edo ez guk dana ezautzen duen guzti esperientzixatik datorrela. Egixe da, hau eskoletan esplikaten dozunin, 16 edo 18 urteaz ez dakar zentzu handirik. Zezo pentsatezu dana dakixule, natxeta oso gitxi bixi. Guzizados. Baina bizitxan aurrea junala, ni bentzak konturatzen nu, benetan zelako pixu dakarren esperientzixiaz ikasten dizan gauzak. Eta orduan human teorixi be, da urtikin, gerua eta probetxu gexaua, probetxu intelektual gexaua ataten gakon teorixetako bat. Loving strangers, loving strangers, loving strangers are. Loving strangers, loving strangers, loving strangers are. Bueno, autore klasikoak gaur egun nola irakurri beharko ditugun, pentsalarien irakurketa, beraien mugak, beti gaitza mugen artean, kanpotiarrak arte honetan edo mugen barruan, mugen kanpoan, mugikin jolasen. Mugak desmarrazten, barrixak marrazten, bai, horretan alegintzen gaz bentzat. Eta gaur human razismu aitzaki modun hartute, ez da? Ze bai egixe da berak badakarrela batetik komentaxo razistan bat, esaten da bena, ez berak adibidez 1753an argitaratuan liburu baten, karakter nazionalan mitun inguruko liburun esaten dau, badakatolako tendentzi bat susmateko baltzak eta orokorrin beste espezixak, ze badaz 4 edo 5 diferente, zurixan azpitzik da zela. Baina Hume gaur egun etzan kontuatuko konfundituta zeola. Ez du berezi behar, ez dakite, hola botako aktiboki olako jarrerak sustatzen zituzten pertsonak eta bere garaiko Testingurua. Bere garaiko izakiak direnak. Bai, baina nik uste beti ala ez da zail bat. Gaur aipatu ditugu bi idazle, García Márquez eta Neruda. Bueno, Nerudaren bizitza murgiltzen zarenean boteriarekiko izan zuen atxikimendua, hor sortzen diren bat kontraesan. Bere poesia nik gustoko izan dut, baina gaur egungo irakurketatik oso poesia amodio erromantikoaren eta gaur egun asko eztabaidatu eta neurri batean atzean utzi nahi ditugun roletatik egiten da, ez? Eta ez dakit, niri zalantzak sortzen dizkit. Ez da berdina Neruda kritikatzea bere poesia erromantikoa zelako edo Neruda kritikatzea emakumeekiko tratu txarrak egiten zituelako, ez? Ez da gauza bera, baina eta horretzik oso gai eztabaidatzu eta arantza asko dune iristen gazta. Eta horreatxik, hemen, gaxe jorratzeko orduan bai, beste muga bat ipini dut. Eta da, ez dauzela, edo nire alegine, edo asmu ez da eurak pertsona modun epaitzi, baizik eta teorisa mailan geratuko naz. Hemen galderi ez da nun amaitzen da pertsoni eta nun hasten da filosofu, baizik eta filosofo modun hartute, beran teorisan mugak. Eta pertsona modun zelakusen edo esan, nik egize esan ez dut horren beste landu, ez dut ezautzen, eta pertsonalki be ez da ezautzeko aukera ikordun, nasa dut horretan ez hartu gaurrentzat. Loving strangers, loving strangers Eta badira ezaugarri batzuk ezagutzen ditugunak, eta hoiei heldu behar izaten diegu askotan, ez Maia, alegia zer zegoen ideologiatik ondo edo zer gaur egun oraindik baliagarri izan daiteken, baldin eta bada, eta pentsatzen dut baietz, ez, David Hume inguruan, hor dagoela, ez, benetan atera beharrekoa, beti ere zalantzan jarrita edo beti ere konstienti izan da, badagoela hor beste alde bat, eta badagoela hor pentsakera arrazista bat edo denekoa, ez, baina egia da,
filtro hori edo bae hori aplikatu gabe, ez dakit pentsalari oso gutxi iritsiko liratekela garai hartatik behintzat gure egunetara, ez? Bai, erabat adoz. Da nik hemen bai, nahiko neuke beste bereizketa batein, eta bat da, autore bat beran testu ingurun kokatzi eta ulertzi garai hartako problemak ze, guk geure problematak gauz, eta askotan kosta etxen gazku, ulertzi horak beste arazo eta beste galdera batzuk eukenela, eta horrek erantzuten alegin juzinela. Eta guk gure gaurkotasunetik egin birduguenara, lehenengo eta behin, eurak ondo ulertzeko ulertu zertzuk galdera euken, baina horrek ez dau justifikaten euran mugak, eurak hankamotz gehatzi, eta euran kontraesanak. Eta txarto esandako gauzak txarto daz. Osea, ez dau justifikaten, ez razisti bazan, razisti zanik hori ez dut justifikako. Baina, Humek teori, beran teori xan, ez ban nahi razismu landu, ez? Berak beste kezka batzuk eukan. De hecho, Kant, gure Kant handixe, Humei asko sordotza. Hume izan zan, kausa-efekto, ez? Barrun, lehen komentaten une ideia inat hori, bere suposaten dago kausa-efektoak. Haula, Humek esan berez ez dala existiuten, ez? Hori dala guk esperientzixin bitartez ikusten duguena. Eta Kantek, beran liburu irakurri banin, esnatu zan, eta hasi zan horren kontra etxen. Empirismoaren teoria horiek edo, ez? Empirista da Hume, eta Kantek esatean, kausa-efekto ukatzen duzun momentun, zientzia eta ezagutza bebai ukatzen zabiz. Eta Kantek esaman hori ez dala posible, eta horren kontra hasi zan arrazoimen hutsaren kritika eraikitzen. Eta berante horitxik asko edaman bebai, ez Humei asko sordotza. Orduan, duda baik, ez? Autore klasikuk zehatxidiz klasikuk. Asko dalako urakandik ikasteko. Baina, jakin je, ez dakarrela, ez egi absolutoik, ez geni pentsaten dut askotan okerretxen duguela, imagina, Aristoteles bat tratateko orduan, Aristoteles da, berak esan dako dana, ondo gongo bazan modun, eta ez, Aristotelesek gauza asko egokixak esan ban, baina beste gauza askotan, elitxake gaur egunin gainea, izelan inpelibrako, ze batetik misoginusan, berak esan ban emakumi ez dela gizon osu, faltagakola, ez, osu isateko, eta kristautasunak Aristotelesen handik hartu ban hori ideioi. Gero bebai oso klasisti izan da, klasisti esaten dutenin, esklabutzi defendio etxe ban. Hiri bat, polis batek, ez, ondo funtzionateko, bakotxe berantok izan da, eta egonen berde. Eta beste hainbat gauza esan bana, gaur egun, gure ikuspegitxik, Aristoteles, suta, ez. Hoi da. Zindegu epaiketa anakronista, olako epaiketa anakronistakin, ez? Bai, eta hau oinarritzat hartute, Inigo entzungo dou... Bioz Barrenetxearen hausnarketatxoa. Bai. Oso argi ikusten da Humeen kasuen, Humeen irakurliek irakurri dabiela Hume como un emotivista moral bat moduen, emotivista sentimental bat moduen, ez? Ipiniotzi esain bat, izen, gaur egun teoria etikoan existitzen dien arazoei aurre iteko, baina Humek etzabezan arazo horrek ezagutzen, osea, ezaban parte hartzen emotivismoaren eztabaidan. Hori 20. mendeko edo 21. mendeko eztabaida bat da. Orduen, etzabezan eukin tresnak eta baliabideek konversazio horretan parte hartzeko. Bai, bihotz da Durangoko neska bat, justo Eskozin, Edinburgon ikasi bana, David Humeen inguruko master bat. Orduan, berak badaki Hume bai ondo aztertu dau, eta bizkat goiuri ez, zuk lehen planteadozu nahi erantzuten bihotzekarrik esaten dau, gaur egunetik ezin jouzela epaitu. Eta beran testu inguruko galderak dizela ulertu behar duzenak. Euren arazuek, etziela horrek diela gure arazuek. Eta orduan euren konponbideek, zenen, da arazuek borobia izango alitz moruen eta konponbideek karratu eba. Klaro ez da belako enkajetan. Beste arazo batzuk eukin zabezan berak gogoan, adibidez, oso horrek ez da esan nahi, berak politikoki zemondotzuta adibidat metafizikan edo teoria etikoan, baina
kognizioaren aldetik, ez? Osea, hori sarritan pasaiako Hume, sartu da bela debate batzutan, egotado garren jentiek, metafizikan eta holan, ez da bela berak ezagutu. Baina debate politikuetan, tipuek parte hartzen zarela, eta hartzen zadan, eta bera eszeptiku esan, orduen beretzat sarritan, arazoa izaten zan, jentik etzabela oso ondo jakiten, zer zan, eskerterra laskumakue. Gauza guztien gainetik oso eszeptiku esan. Nire ustez nahiko gauza eskerterra dela hori. Uste dut, kanpotiarrak lantaldearentzat planteatu beharko genukela erronka bat, nahi bintzat oso interesgarri iruditzen zait, halako ez dakit mekanismo bat, edo dekalogo bat, edo irizpidez zerrenda bat, iraganari buruz ari garenean eta iragana gaur egunetik aztertzen ari garenean, nola egin daiteken hori. Badugu joera, segun esparrutan hori egiteko eta iraganeko gauzak gaurko egunetik begiratzeko, ziurrenik beti ez da egokia, baina batzutan egiten dugu ez, eta uste hor badagoela, akaso, aztertzeko nola erreparatu atzera, ez? Hori galderi oso interesantire, zegu konturatu bigaz, egun urte barru munduk existiuten jarraitzen bada, hau. Ai, mesedez, Maia. Dinot, gu be epaitu ingo gatxuela. Claro. Eta guk, segun ze jarrera hartzen duen aurrekukin, zelan justifikaten egongo gazela, gero ondoren guk zelanik epaituko gatxuen gu, guk pentsaten dugu egi absolutu dakauela eta aiaga zela ez da, kanpotiarrak moduko espazio bateaz, margenetaku barrure sartzeko, baina beti gabiz, albo bat alagaten, etorkizun baten sortuko dizen arazuk. Orduan, etorkizun baten egongo horiz beste arazo batzuk, imagina, ekologismo aldetik edo teknologia aldetik, eta horren ingurun ixe esan ez da ben jenti, zelan epaituko dabe. Bai, interesgarri iruditzen zait, eta uste dute, tarte bat osorik arrezak egula, pixkate berreirakurketa horiek orokorrean egiteko. Ez gaur egun ere egiten dugu, orain dela 30 urteko zinema gile edo literatuen inguruan, ez? Eta askotan zaila da muga, non jarri zerbait zer, ez? Askotan irizpide bezala hartzen dugu, ez? Garai hartan altzen inor pentsatzen zuenik gaur egungo pentsakerarekin. Hori izaten da, irizpidetako bat. Orduan, feminismoan sinisten zuen horbait balima zegoen, gizon hau zinema matxista egiten ari zan, eta dagoeneko lekuz kanpo bazegoelako jendea. Baina ez dakit, hori izaten da eztabaidetan markatzen da irizpidetako bat. Uste dut gehiago direla eta akaso lagunduko gintuela analisi horiek egiten. Badao autore klasikoetatik feminismotik libratzen den norbait? Bakarra. Bakarra? Jon Stuart Mill eta 19. mendeku de. Aurreko inorbez. Bueno, Platon ez da baidagarrixe da ez, batzutan emakumik bardin modun trataten dauz, batzutan ez da oso argi, baina adibidez Schopenhauer, Nietzsche, misogino utzak. Nietzsche gustan zitzen, baina misoginoa zara ikusen. Misogino utzak. Baina hori da akaso gaur mailak dakarrena, ez? Akaso Nietzscherengan ere badagoela zer aztertua eta zer, ez? Eta nik ingo neukena da gainera, Nietzsche hartu, beran muga gainditzeko, azkanin filosofia zetako, filosofia ez batetik ez da neutru, eta filosofia erabilien birdou, bata da erabili eta beste da manipulati, hori bebai nahi dut bere iztu, ez da, euran ideiak eta argumentazioi ondo ulertu, eta geure helburutako erabili. Adibidez, hori oso ondo etxen dau Silvia Federicik, beran liburun, Kaliban eta Sorginan liburun, hartzen dau marxismo, hartzen dau Foucault, eta feminismuaz hornitzen dutxu ez, eta beraztu, eta oso liburu interesanti da. Ze materialismo eta Foucaulten hori mugak eta botere indarrak testu inguru bat ipintxetza eta zelan aragitu etxen dau. Eta apurtxu bat nik uste dut hori dala enbirdana, ez? Eta, bueno, adibide praktiko bat emoteko, hau gustaten gazta komentati, egon itxanin filosofiako irakasle modun, esanela denpora asko izan, baina oso ondo pasan eban. Eta badakizue, igual zeu bepe bai ikasiko zenuen, batxiergo 2. mailan, selektibidadea behire, Platon ikasi berdala. Eta oso modo lehorrin gaina, eta ez da gozatzeko margenik. Eta Platon kontra jartzeko azkanengoko kapitulu da Aristoteles. Eta kritiki etxetza Platonei. Eta gero, nik aurri neukazen 17-18 urteko gaztik, bizitza guztia aurretik, euren inkietudikin, euren galderakin, eta esaten eban, zelan
aldotzet erakutzi benetan filosofia baliagarrixe dela. Ez dela bakarri selektibidadi nota hoi hau atateko, ezik eta hemen, barala mamine gero eran egunerokotasunin aldabena ibili. Eta orduan komentaten etzen, ez da. Emakumetasuna, ideia modun, edo gizontasuna isaleke modun, ideal hori oso idea platoniku dela. Eta batez be, propaganda eta konsumismo mundu honek, behin berriro errepikatezku, emakumetasun ideal hori lortuko duela produkto batzuk konsumiutez gure imperfekzioik tapa edo eskuta edo osatuko gaitxuenak eta ideal horretara juteko. Zanetzen kontuz, hori oso idea platoniko denik ondu ulertu bado bintzat, Eta kontrajartzen etzan Aristoteles. Aristotelesek esaten da, eta behatu, oso misogino izan da. Baina nik erabiltzen dut neure helburutarako Aristoteles. Eta esaten eban, Aristoteles edino emakumetasun hori ez dela existiuten. Da, emakume eta gizonetatik kategoriak mundu ulertzeko, mundu hobeto ezautzeko atajo badalako eta gainetik Aristotelesentzako zientzia hoxe esan kategoriatan bihurtzi, baina ez da olako normatibidade edo helburu izan birdana emakume ideal hori. Reala dan bakarragaz emakume banakuk. Orduan, zaten etzen, komeni de Aristoteles ezautzi. Ideal horren aurrin benetan tresnak eukitzeko geure autoestimi eta geure buru defendiu alizateko. Irakasle gehiago ongo balia? Bai. Bueno, gauzat esango dizut, Silvia Federici ipatu duzunean, burura etorri zaiz egituan, iratitrantxe kanpotiarrak tarteko beste gure kidea, oso Federici zalea da, eta gainera zaintza ekonomiaren inguruan, iratitrantxerekin lehen urtean askotan aritu ginen, eta bueno, Federiciren lanaren arratzetako bat behintzat bada hori, pixkate kapitalismo oinarritzen dela ordaintzen ez den edo zaintza ekonomia guzti horretan, eta batean idatzi du. Korrika batean, esan digu, ai ama, konektatu eta Silvia Federici. Marabilli! Marabilli! Baditut ezkeratzeko, nik beste 10. Zaudela Maia, zuk uste duzu aurten irrati saio bukatzen dugunean, denboraldia bukatzen denean, ekainean edo uztaila hasieran edo, selektitetera aurkeztuko bagina, filosofia aprobatzeko modan izango garela? Nik espero baietz. Bai. Behintzat, akaso galdetzen dutena zehazki ez, baina autoren inguruko beste hausnarketa mota bat egiteko gai iguala izango gara. Testu iruzkinak etxeko, seguro baietz. Eta gaur egongo ikuspegitik, eta feminismo orgurutzatuta, eta zoragarri. Nik zuzenduko baneban azterketi 10. Bai, ez da. Zorien edan dezagun, zatozona. Goitik bera erantzina zazu, da guazen ohera. Ei, txikito, zaude lasai, zer uste zenuen ba. Zuta zeroki maiten nindu, egingo nintzela. Zupozik zaude, euria ari badu, ni pozik nago, euririk ez bada, Zupozik zaude, euria ari badu, ni pozik nago, zupozik ez daudenean. Zaude Zaude lasai Maia guk selektibitatea egiten bali badugu saiatuko. Dela aprobatzen. Beno, kanpotiarrak saioan filosofiatik aritu gara, filosofia politikoa gustatzen zaio asko Maiari ere. Baiz, batez be metafisika ez dutelako ulertzen. Esker mila, Maia, eta urrengo, ez da git. Uste dut, kanpotiarrak taldeak bat duela hor bere buruan, akaso
urrengo astetan berriro elkartzea, eta batean bi edo hiru etortzea, beraz maiztasunak ez dakit nolako izango diren, baina direnak Hobeto, direla ere, sorpresa. hori da, sorpresa. Badaukatela hori irigintzaren inguruan peli bat, eta... Badakizue, Bixarko maite dut hor rondan, esan sorpresak matxe dozu ezela. Ai. Bai, baina hori... Norbaitek esan zuen aurreko, noi? Bai, noizbait esan da, baina nik uste sorpresak tarteka agertuko den zerbait izango dela, ez? Ez dago, esi. Oso gertu gaude 10.000 arpidetza berriak lortzetik, gararen kontrako espoliazioari aurre egiteko. Egin zaitez zu ere arpide. Funtsezkoa zara aurrera egiteko. Zure babesarekin prentsa askatasuna eta pluraltasuna defendatuko ditugu. Zure babesarekin eraberritu egingo gara, handitu, indartu eta beste hedabideekin lehiatu. Arpidetu etorkizunera. Deitu 943-506010 telefonora. Naiz. Arpidetza kanpainaren azken txampan da, naiz, eta zema falta dira, Goiuri? 53 bakarrik. 10.000 helburura heltzeko, Hoi da. beraz, entzulezaren horrek, naiz.eu satarian sartuta, hortxik goran agertzen Hoi da da, panerra. dauzkazute, 4 aukera. L gazte laguntza, 3 euroian, L laguntza, 6 euroian, XL elkartasuna 12 euroian, eta XXL elkartasuna 18 euroian. Baina dene kontatzen dute. Dene kontatzen dute 10 milioitara iristeko, batetik babes ekonomikoa dago, baina bestetik norberaren atzean, gizabanakoen atzean dagoen, babes hori ere badago, beraz, animatu guztiak, eta gaur amaituko den arpidetza prozesu horretan, 10 milioiek lortzen ditugun, 53 faltan lortuko dugu, ezta? Seguro bai. Maia Beitia, mila esker, esan da bezala, horren arte. Urrengo arte. Eta orain, Aitor Zebidanesekin izan da Inigo Etxarri, eta musikaz haratago podcastean, gonbidatu... Doinuetatik aratago izan ado, baina bueno. Beti euskal arazoak podcastan izenarekin. Guapuena da zuk jarri zeniola izena. Ez, Goiuri jarri ziola. Eta guapuena da nik jarretzetela hortan ataskatu. Bai, baina esplikatu genizun Goiuri. Berdin du, datorren astean berdina esango. Ze déjà vu. Déjà vu. Ongi etorriak doinuetatik haratago sekzio honetara. Gaurko gonbidatua albaitaria da formazioz, baina ez da ohiko albaitaria. Ikerketan eta animali basatien gaixotasunekin lanean dihardu. Horrek Txilera eraman zuen doktoregotza egitera. Azken 5 urteak Txilen pasaditu animali basatien gaixotasunak eta parasitoak ikertzen bertako mendi eta basoetan barrena. Aitor Zebidanes da gaurko gonbidatua. Donostiarra, 1989an Donostiako Gros auzoan jaiotako zientzialaria. Baina gaur ez da zientziari buruz hitz egitera etorri. Has gaitezen doinuetatik haratago tarte honen pieza berri honekin. Bueno, barkezpenak egin da, arratsaldeon Aitor. Arratsaldeon Inigo. Zer moduz izan da Txiletik buelta edo aterrizajea? A ber, ezin ez kejatu egia esan, baina imaginatu, 13 urte etxetik kanpo ibita gero, gurasoen etxera erortzean, kuarentena batera. Bueno, ondo, baina bentsat berreskuratu dugu galdutako denbora guztia, bai hori argi dago, baina bai, pozik egia esan. Bueno, oain arteko 3 gonbidatuak, Jon Garaño, Unai Jimenez eta Anuska Peñalba, bueno, ikusentzunezkoen inguruan dabiltza, ez? Jon Garaño zinema zuzendaria da, Unai Jimenez zuzeneko soinua grabatzen ibiltzen da, eta Anuska esan genuen bezala publizitateen munduan. Baina zu, ez zatoz bat ere mundu horretatik, ez? Ez egia esan. Bueno, zientzak badauka arte puntu bat, Baina, non, ikusten dezunak eta entzuten dezunak, ez? Ondo analizatu behar dezu. Claro. Eta badauka arte eta imaginazio puntu bat ere, Baita? Bai, beharrezkoa da, azkenean hipotesi berriak eta galdera berriak sortu behar dira erantzuteko. Bueno, hori diskusio baten sartu gaitezke zientzia eta filosofiaren zientziaren inguruan, baina igual besti irratsaio baterako utziko dugu. Baina, bai. Nik gustatzen zait, hola, nik
kontrolatzen ez deten eremu baten parte zea, eta nik ez daukat ideiarik ere ez, zure munduaz. Orduan, gustatzen zait zuke esatea, ez, baino bai. Eta bueno, 5 abesti aukeratu dituzu, ordenan jarraituko dugu zerrenda? Vale, ados, bai. Adibidez. Aurreko gonbidatuak, bai Jon Garainok eta bai Anuska Peñalbak izuten horrelako joera edo tendentzia bat. Jon Garainorena izan zen nahiko goian hasi eta behian bukatzekoa, eta Anuskarena justo alderantzizkoa. Orduan ezakit zure aukeraketa hontan badagoen arko narratibo. Ez gehiagi, azkenean aukeratu dituan 5, gogokoenak baino izan dira azken 5 urteetan, zerbait esanguratxoa ekarri diatenak, edo momentu desberdinago gorazten dizkiatenak. Eta, hasi gaitezke lehenengoarekin dagoen ordenean, nahi duzun bezala. Vale. Eta... Jamar da, errepikatuko dugu azken 5 urteak Txilen egon zela. Azken 5 urteak, Txilen pasaitut, doktoregotza egiten hori da. Grosekoa da, Donostiarra, eta aukeratu duzun lehenengo kantua da Víctor Jararen El derecho de vivir en paz. Bai. A ber, enun nahi morrin folkloriko honetan erori nahi, zeren azkenean, Víctor Jara ezaguna da, bakizute, eta azkenean kanzion protesta edo, berarizitzen askera gustatzen hori erabiltzea kanzion protesta bezala. Baina, bastante folklorikoa, en politika munduan mugitua zana, eta gian azteko pixkat, pixutxua izan daitekin, baina, zerbatik aukeratu dut, eta berriro gaur egun Víctor Jara Txileko en aktualidadera etorri inda azken aste hauetan, eta horregatik erakiet, eraukeratzea. Entzungo dugu El derecho de vivir en paz, Víctor Jarana 1971koa. El derecho de vivir, poeta Ho Chi Minh, que golpea de Vietnam a toda la humanidad. Ningún cañón borrará el surco de tu arrozal, el derecho de vivir en paz. Indochina es el lugar más allá del ancho mar, donde revientan la flor con genocidio y napalm. La luna es una explosión que funde todo el clamor, el derecho de vivir en paz. Bakizu, entzun, lasaia sendoa, sakona oso, eta, egia esan idatzizun Vietnameko gerraren inguruko asuntogatik. Gaina, bakizun, Fermin Muguruza bertsio bat egin zula. Dutekin, ez? Dutekin, hori da. Dutekin, bai. Agian, agian konbidatuko dut, baina ez. Zeria lehenengo araua, hemen, musikariak ezin dute sartu. Bai, eta, batez ere, azken 2 aste hauetan, Txilenko aktualidadean, osoen berriro, Víctor Jara etorri da notizitara eta dena, zeren, entzule gehiena jakingo zutenez, Víctor Jara Pinocheten estatu kolpean eman zenean, nakatu egin zuten, torturatuta gero, eta orain, Txile ari da mugimendu berri batetik pasatzen dela konstituzio berria. Konstituzio aldatu nahi dute, zeren orain dagona, 80koa da. Bai hori, Pinochetek sortutakoa, 80ko... Eta mantentzen dute. Aldaketa gutxi batzuk da, baina esentzia Pinochetek sortutakoa da. Zenbait, antzekotasun ikusten ditu. Bai. Egia esan, ez da, hartan sartuko asko, baina, Eta orduan zegertatu da, betikoak, pinochetista sutsuak, gaur egungo eskuin aldeko partio politikoetan daudenak, erabili dute el derecho de vivir en paz eslogana konstituzioa bakean usteko. Zegatik eskuinak beti bere ganatzen ditu
eslogan, berdintzait, nomenklatura, herritarrak. Bai, pasada bada, eske. Ez que originaletik gutxi dute. Ez, oie, bai, egia da. Orduan, azken 2 aste hauetan, azken 3 aste hauetan, hilabete honetan, abesti hau berriro etorri da Txileko aktualidadera, kuriosidaden zikin horrengatik. Baina... Aurrera ingo dugu, aukeratu ezun bigarren kantua... Gaina honekin galdera batzuk ditut egiteko. Galdera dituzu! Lasai, ez da batera. Bara, saiatuko nahi zantzuten, edo gero editatuko dut. Bueno, zein da, Inigo, bigarrena? Bigarren kantua da sismografoa eta lurrikara aldiarrek atera genuena 2018an. Bai. Eta gaina honekin, hau aukeratu ez, zeren atazauten 2018an, nien egon justo nire tesiarekin terrenoak iten, eta handetan komendietan barrena 4x4ekin sartuta. Egia da, bihari zeniala bideo bat, guk singela eta genuen uste, otxaian edo horako zerbait. Otxaian martxoan izango zen bideoa. Edo martxoa, bai, fetxa bietan. Eta, bihari zenean, plano fijo bat, ez? Handetakoa, 3.000 eta piko metrotara. 3.000 eta piko metrotako paraje baten plano fijo bideo bat, abestia sismografa eta lurrikara kantuarekin fondotik, eta esan, hostia, noaino iritsi dau. Donostiarra, bakizu, diasporan. Diaspora, bai. Gaina, abesti hau, karo, kotxan gindazela ni mobilean jartzen nun, eta nire lankidea Txilekoak, euskera, zer ez du latutik ulertzen ta. Bueno, igual orain gaur egun bai. Igual pixkatik hasi bai. Eta asko gustatu zitzaion. Eta orduan azkenean goizeroko, playlistean goizeko 5 esnatu eta mendira gora igotzekoetan, hau beti entzuten zen, eta ari asko gustatu zitzaion. Eta galdetzen eta, sismografoa ulertzen zuen hitzak, internazionala delako, ezta? Eta lurrikara, eta grazia asko iten zion, grazia berari graziaiteak, handeak zen beraintzako Txile da lurrikaren herrialdea, ezta? Eta ganik zen ez, baina metafora bada, ez da literalki, eta baina ze ondo hemen entzuten, eta sismografoa eta lurrikara, ke pasada, ez da justo gurekin, eta emozionatzen zen tipa. Eta hori historia baiteko bostetan. Bai, bosta sei bakizu, kafe gabe, edo kalenegu kafeakin, burua ez da bili. Baina, zuek zeiten zenuten zehatz mehatz? Gu gindozen, mendira, azerien laginak hartzea, gero ikartzeko patogeno infekziosoak edo parasitarioak edo bizkarriak zituzten edo. Eta ordan egiten genuna zen, genitun azerien trampak jarrita, gauean zehar pendiente goteko, baina goizean egun aurritu aurretik, eta berginen, ea baten bat erori zegoen, azeri basati hoiek, anestesiatu, txekeo mediko bat egin, laginak hartu, eta gero bertan askatzen genuen, 40 minututara edo, anestesiatik errekuperatzean. Orduan, jornada luzeak, goiz hasitakoak, eta kotxean egia esan musika garrantzia asko eduki du momentoiek, pixkat aurrera, bihotzak gora, ez da, goizeko 5etan 3.000 metrotara igotzeakin. Entzungo dugu, sismografa eta lurrikara, Aitor Zebidanesen bigarren aukeraketa. Bareak badu ezilego bat, ertzean bizi nahi dugun onken, gure lurrean nardari zoak, matxura dakar sismografoan. Arrakaletan bizidan umurak, badu zer konta bizimoduaz. Imaginatzen dut, zuek bestiak idaztan edo beti buruan zerbait dakazutela, baina askotan entzuleak ez du berdina interpretatzen, ezta? Hori gertatuko zaizue askotan. Zaigu, incluso
esango nuke, taldearen nukleo barruan ere bakoitzak ez duela... Bueno, claro. Nire asko gustatzen zait, adibidez, esaneira jun aurretik, lidea normalen letrak egiten dituena, kantuak nik. Gustatzen zait, doinua dagonean koloreekin, nik koloreak ikusten ditut doinuekin, ez? Ditzen zaio sinestesia hor. Eta asko gustatzen zait, baiak behin kantua egina dagonean, egituratua eta bar, jakitea taldekidek ze kolore edo nola visualizatzen duten, edo incluso diskaren barruan ze posizioetan jarriko luketen, edo horlako gauzak, ez? Edo zein izango litzaken singela, dauden abesti guztitatik eta bar. Orduan gustatzen zait, ikustea bakoitzak nola, garun bakoitza universo bat da, ez? Orduan, gure artean ja, esan nahi desberdin bat edo eukidezake, ja, YouTubera igotzen duzunean adibidez, edo Bandcamp, edo Spotify, edo iTunesa igotzen duzunean, ja... irikitzen da, eta sismografa eta lurrikara, esan duzuna, hartu dezake norbaitek idatzita dagoen bezala, aparatoa eta fenomenoa, edo lidek estenari buruz hitz egiten du, euskal estenari buruz, baino, eukidezake beste irakurketa bat, eta hori da, nire ustez, artistekin orokorrean gehien gustatzen zaitena, ez? Ez istea, ez esatea bat gehi bat bida. Bakoitzak atera dezala bere zea, eta irutzen zait superpolita hori, kolorekin bezala. Eta hortako baita eskertzen dira, pixkat horrelako ambiguoak edo ezain figuratiboa dien letrak. Zen beste asko letrak esaten duna, nola sortzen dezun, imaginatzen dut, ez dutela buru buelta gehiagorik egiten, eta baina honek azkenean hori pentsara ziten dizu eta bakoitza bere irakurketa dauka. Eta datu kurioso bezala, gaina nire laguna, ni bakizu zientzilari buru daukat eta proba bertun dorlan gauza sinistu eta horlako gauzetan ez detiten, ez karma ez beste zerri buruz. Baina, nire lankideak bai, eta entzuten are ginela, kuriosia da, sismografia eta lurrikara entzuten, lurrikara bat egon zela momentuan kotxan ginela. Benetan? Benetan. Wow! Uste nien esan kontatu nintzula, ez? Izan daiteke, baina nik bakizun ere memoria nola. Bai, orduan ja imaginatu, ja, nire laguna, sismografia eta lurrikara entzuten. Lurrikara bat handetan. Bueno, a ber, Txilen lurrikara, azken urtean edo zea bateria asko egon, baina, bi hilabetan behin edo tendia, karo, guretzako lurrikara dira Txilenantzako temblores. Hemen horrelako temblor batek etxak botako ditu, baina noitua daude, klaro. Bueno, guazen hirugarren kantuarekin, ez gara Latinoamerikatik atera, blindik? Ja, azken bostu eta Latinoamerikan pasa ditut. Eta, naiz eta esan gure azken bostu urtetan eto, eskape sartu behar, nire infantzia eskape izan da. Nera bezaroa, eta, behatzi urtekin, gaina Eurosis CD-a, zakiz hortetako den, laurogeita mezortzikoa. Esan bar dugu ari gerala, hirugarren aukeraketari buruz, Aitor Zebidan zen hirugarren aukeraketa, Amerika Latina libre kantua. Ni jarri, ezagutu zuten, ni jarrita, eta, azkenan lagun bate asko gustatu zaion, eta juerga guztietan edo etxean juntatzen ginen bakoitzan, hau entzuten zen, baina bai. Entzungo dugu, eskaperen Amerika Latina libre kantua. Hermano peruano, hermano colombiano, hermano cubano, que con tu sangre hiciste la revolución. Hermano boliviano, hermano mexicano, hermano chileno, ríos de sangre que derramó el dictador. Yo te quiero en Nicaragua, yo te quiero en Salvador, yo te quiero en Guatemala, yo te quiero en mogollón. Yo te quiero en Nicaragua, yo te quiero en Salvador, yo te quiero en Guatemala, yo te quiero en mogollón. Yo te quiero en Nicaragua, yo te quiero en Salvador, yo te quiero en Guatemala, yo te quiero en mogollón. Yo te quiero en Nicaragua, yo te quiero en Salvador, yo te quiero en Guatemala, yo te quiero en mogollón. Komentatzea, eskapeko abeslaria pul-pul, tipo oso izorratu egon dela tinnitus delako gaitzakin, eta bere sare sozialetan eta kanpaina nahiko
potentea egin duela kontzertuetan eta horrelako presio sonoro altua daunean edo volumen altuko ekimenetan, jendea kontzientziatu da den tapoiak erabiltzeko eta eta komentatzen eginan, eta horreta biok, Europara jungeanean lierrekin jotzera eta guk flipatu indegula, aretoen sarreran, zeudelako, ikusi ditugulako leku baten baino gehiagotan ontziak, tapoiekin, farmaziko tapoi, 2 euroko tapoi horiek, doainik sartu eta, eta orain bai aterako gehala pixka Latinoamerikatik. Latinoamerikatik, zure laugarren aukeraketa. Under Pressure, klasiko bat. Under Pressure. Badakizu Under Pressure, Queenen Under Pressure abestia. Bakizu zertu zizen abestia hau grabatzen edizianen. Oinarria Suizan grabatu zen, ez da? Izan daiteke, oinarri musikala egiten ediziala, juntatu zian David Bowie eta Queen osorik, eta John Deacon bajoarekin zebilen riff desberdinak probatzen eta momentu baten, hasi zen egiten, ezaguna den eta gara, zera baten goiz osoa riffak probatzen, eta zakize, eta jazta, zeukaten, hasi zian probak egiten, eta funtzionatzen ziren, eta, grabatu horretik, bazkaltzea juntzian. Ni askotan gatu izan zait, ez grabatuta, geho gogatuko naiz, hau igual. Bazkaltzea juntzian, eta bueltatzeakoan inorretzan gogatzen. Bajuaren riff hori nola zan. Eta katastrofe. Dramoia. Baina, gero ja berreskuratu zutela, baten bat gogatu zen, ezagit John Deacon bera edo beste norbait. Eta gara jortan ez duen, ez da mobilak ainerrez, en plan momentu bat zen audio batin eta listo. Gainera dena zintan pentsatzen ez grabatuko zutela. Eta gero beste bitxikeri bat, ez da, grabatu zutela Freddie Mercury eta David Bowie. Separatuta hori irakurrean eukan. Bai, nola esaten da, bakoitza bere egoa hain handia zekan, ez zela sala berdinean sartzen horlako zerbait omen zan. Bai. Horlako zerbait irakurrean entrevista pasatzen, ez? Hori da. Eta akizu ez dutela elkarrekin inoiz abestu zuzenean, kontzertu batean. Ez? Ez, Freddie ja, abesti hau, berez nik uste Queenen abesti igual gogokoren bat beste badakala. Baina 5 urte hauetan Txilen ere pixukideetako bati, asko gustatzen zaion eta oso obsesionatu zegoen. Orduan entzuten zen asko etxean. Entzungo dugu Queenen Under Pressure kantua. Pressure pushing down on me, pressing down on you. No man has fallen under pressure. The burns it building down, strips the family in two. Puts people on the streets. Eat it up. That's okay. That's the terror of knowing what this world is about. Watching some good friends when you let me out. Tomorrow gets me higher. As you want people on streets. Entzuten ari geha, Under Pressure kantua, Queenena, Aitor Zebidanesek aukeratu duen 4. kantua, eta oain 5. aukeraketa hau dago nere ezagutzatik guztiz at. Mendira igotzen gineneko lista horretan, bazegoen, baina batez ere entzun genuen basora murgiltzen gineneko pisteatan goizekoan. Zen, guk azkenan lanean nazeri bila egon geha, Txile iparraldean, Atakamako desertuan 3.000 metrotara, egon geha Txiloeko basoetan, eta egon geha, azkenan paisa desberdinak hartuta, eta nahi gabe, lista aldatzen genuen, lanera gindazen, bai, baina inkostienteki, eta nola aldatzen zen, ez zerri pentsatu gabe, simplemente aldatzen gindazen. Eta hau batez ere zen, basora jaisten gineneko hortakoa, baita ere goizan goiz, eta gero, edo txabolara edo lotara joaten ginenan refugioa, baita ere asko entzuten genuna, eta goizean goiz esnatzekoa ere.
Eta ez dakit, orokorrean gustatzen zait, batez ere delako abesti bat, pues, gehiegi sakondu gabe, neri erakartzen didana da, pues, neri ematen dian mezu hori, pues, bakoitzan nahi duen bezala izatea eta nahi duen bezala bizitza, basikamente. Entzun horretik, agurtuko zaitugu, baina nik galdera bat daukat. Orain hemen, zertan naizea? Orain hemen, galdera ona. Orain txertan, pues, nire gurasoen etxeko terrazan landareak zaintzen. Egia zan, etorri nintzen beka, Espainiko gobernuko beka bat irabazinun, postdoktoratu kontrato batetarako ikertzen jarraitzeko, hemen Neiker Eusko Jaurlaritzako ikerketa instituzioan. Gauza da, esaten den bezala, las cosas de palacio van despacio. Ordan, bekaren paperak, pues, imaginatu, urtarrian bidalita, baiezkoa ekaina inguruan esan, eta horrendikan kontrata firmatzeko zain. Eta, bitartean... Orduan beste galdera aldatuko dut. Zemuz etxeko landareak. Baratza, ondo. Asko ikasi dut, tomate asko janditugu harten. Eta, ez egia zen bitartean, behintzat Txilen irakasle bezala jarraitzen dut, online denez den orain, sortori daukat, behintzat. En unibertsitateko irakasle bezala, online, eta mantentzen. Egia zen aprobetxatzen, urte sabatiko bezala hartu dut, pixkat. Ahorroekin eta gurasoen laguntzatekin, etxean lasai, etorriko da... gaizki naiz benka. Kuarentena baten, pandemia baten, askoz gehiago. Faltan bota bituzu kilometroak ibilgailuan, baina bueno. Mila esker, eta... Zuri. Eta entzungo dugu, Aitor Zebidan Neseka aukeratu duen 5. kantua, Volcans Buosena. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com 2 volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. En la que vam créixer plegats, em vas fer creure que tot estava al nostre abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com 2 volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Que crema i és imparable quan ho fa. Treu-me la pena i encén-me com un volcà. I quan tot es torça, tu ets l'escalfor, la meva força sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin el que ens crema el cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com 2 volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com 2 volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gure gaurko gonbidatua Donostiatik dator, Intxaurrondotik, gure iturri fidagarrinaren arabera. Mikel Karton da bere izena eta geure kabuz taldean 2007 eta 2010 urten artean ibili ondoren bere bakarkako ibilbideari hasiera eman zion 2010ean. Itxaso gaino, eltzean tiranina, maite ditu. Orain arte, 2 disko kaleratu ditu. Protesta ahotsa diskoa 2013 urtean, 13 kantu dituena, autoekoiztua izan zena, eta irauten diskoa 2017an baita ere autoekoiztua 11 kantuz osatua. Eta ez eta asmatu nork grabatu ditun bi hauek. Ba, gure Uliako Rick Rubinek, Beñat Antxustegik. Ja da Tolosako estudioan eserita prest dugu, mikrofona aurrean. Mikel Karton, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Informazioa ondo esan dut? Bai. Zehatz eta mehatz. 10 da. Yeah, wow. Bueno, orduan ja hasi gaitezke. Zemoz? Ondo, ze esango izuet, egoera berezi honekin ez, pandemia kontua dela eta bestea dela eta gora bera guzti honekin, barrura begiratu nahian eta bizitzan aurrera joan nahian, ez? Geroz eta ilusio handiago horekin gauzak egiteko, hausnartzeko eta bizitzeko. Bueno, zure sorkuntza lanetan sartu aurretik, barrizut hemen egiten dugun lehenengo galdera. Bai. Kafia bai o ez? Bai, noski. Kafia bai. Bai. Osea, kafezaleak irabazle. Bai, irabazle. Kafezalea amorratu naiz. Aurtengo ligan, kafezaleak irabazle. Baina oza lehiaketa bate. Horrek orekatzen du Goiuri kafe edalea ez izatea. Honeko der. Probatu dezu? Behin. A ver, bestela... Txarri kontuz menz palin bat egin gabe. Ez, bestela esaten un kafeina. Osa, zaporez bazaizu gustatzen, igual... Bueno. A ver, oso gaztea da, nik uste iritsiko zaila. Nik ez zertan hasi horretik beste galdera badoken Mikelentzako, akordoi jau zeinek grabatu zuen diskoan? Zestan bizilagunak? Esango nuke ez, kasu honetan, Anabel Toralek grabatu zuen, Azkaotarrak. Zupolitia. Bai. Okat akordiekin horrelako. Ezagutzen dugu. Bueno, 2013an lehenengo diskoa kaleratu zenun, 4 urte beranduago 17an bigarrena irauten diskoa, segida jarraituta 4 urtetik behin, 2021an 3. etorriko da? Bai, nik ere modu batean edo beste modu batean ala pentsatu bet baita ere, baina presio modukorik kendu nahi gainetikan, eta aurrera dijoazte abestiak, konposatzen ari naiz, eta akaso 2021an 3. disko aterako dut, baina honez dut jarri nahi inungo mugarik alde hortatik, osake, bueno, ikusiko dugu. Espero dut baiet. Olimpiada bezala. Oida. Akaso aurten bezala atzeratu iten dira, eta dira. Hori da. Datorren urtean ateratzen bazu, olimpiar jokoekin batera. Oida. Zure sorkuntza lotu dago, zure izateko moduakin, eta aipatzeko da, adibidez, meditazioa, ez? Esan didazu. Bai. Ze pixu dauka barrura begiratzeak zure musikan? Nik esango nuke bizitzan aurrera goazen enean eta konstientzia hartzen goazen enean, geroz eta barneratoa dauka meditazio hori edo bizitza estilo honekin, nik uste ere musika bera ere eraldatu egiten dela. Eta nire kasuan pentsatu nahi dut musika estiloa sortzeko modua eta hori guztia aldatzen dihoala. Pentsatzen dut, baina ez dakiz zer esan. Erantzun hona da hoi, Erantzun hona da. Bai, guztiz. Hora, ateak irikita uztituzu. Hori da. Beti hori bai, evoluzio bati jarraituz. Ondo da, hoi. Estankatu gabe. Bai, hoi da. Bueno, itura denez, 3 kantu prestatu dituzu, saio akustiko honetarako. 3 kantu horietatik zein da lehenengoa, eta zer konta diezagukezu kantu honi buruz. Gaur abesteko dituan 3 abestiak, abesti berriak dira, oraindik kaleratu gabeko abestiak,
pentsatu nahi dut 2021-22an kaleratuko diskoan azalduko direla, lehenengo hau bizipoza ditzen da. Beti esaten didate abesti tristeak sortzen ditu dela, eta hala da, eta agian melodiaz ere tristeak dira, baina nik barruko esentzia badakit nahiko alaia naizela, transfondo batean, eta orduan akaso ere abesti hau ere ez da oso alaia, melodiaz, baina, bueno, azken urteetan bizipoz gehiago hartzen ari naiz bizitzan, eta orduan bizipoza izena du. Hitz egiten du pixka, bizitzaren gora beren artean beti dagoela esperantza bat eta bizipoz bat, azkenean. Gaurko saioa oso filosofikoa. Oso filosofiko izaten ari da, bai. Ba, entzungo dugu Mikel Cardonen lehenengo kantua bizipoza. Bakizu, goatzen zateneko etxe besteta, tatuatzaia. Horrek, ez dakit iritsi dan tatuatzea, baina horrek beti esaten zuen hemen tatuatu dizula bizipoza. Bi ukabilen aurrekaldean, ez? Lau behatzetan. Bai, hori hirugarren falange izango da, ez da? Jon Plazaolak barre librean dagoen bezala gozategi. Bizipoza. Ba, entzungo dugu Mikel Cardonen bizipoza kantua. Aingeru gorriak dira, elurte urdinontan, kolorez lehen estaltzen. Basamortuko ura, edandeten bakoitzean, beldurra besterik ez. Ondartzako ondarrak, egindu nere izarrak, eta gero estaltzen. Bapatean zeruekin bat, gure zain izango da. Elurrak, bustitzen duenean lurra, elurrak, astintzen duenean gailurra, haizeak egin du bere ibilbidea, Berarekin batera nabilni, batera eta bestera, eta gero bestera. Elurrak, bustitzen duenean lurra, elurrak, astintzen duenean gailurra. Bizipozarekin malkoak isuriz, Bizipozarekin malkoak isuriz, elurrak, bustitzen duenean lurra, elurrak, astintzen duenean gailurra. Elurrak, bustitzen duenean lurra, elurrak, astintzen duenean gailurra. Bizipozarekin, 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 bizipozarekin.
Bagit itxarri nire txalo fiktizio gustatzen zaizkio baina. Bai, ez datik ez zu xamplerra Ez ziatu inoiz disparatu. konbentzitzen, bai? Joder, bai, tío. A ver, ez dugu inorren gainatzen, badakigu hemen natzean ez daudela, ez dakit zenbat pertsona dauden hor txaloka, baino. Eta are gutxiago bizi ditugun garaia betan. Ze gustora egingo nituzke gauzak publikoarekin, baina... Ezin leikela. Ezin leikela. Bueno, Mikel, elkarrizketa prestatzen nun bitartean ikusiet jodezula hainbat toki desberdinetan, taberna, gaztetxe, baina ikusiet 2012 urtean EH Bilduren ekitaldian jotzen nula, Atano pilotalekoan petauta, ez? Orduan nire galdera, zein da eszenatoki honena zuretzat? Nire eszenatoki honena da, ni eta ikuslea o entzulea gustora sentitzen den tokia, edo unea. Osa, aidageatzen oso filosofikoa gaurko. Nahezu geho izenburu bat jarri... Ojo, Ba, igual... Ezan joan behar, Maia. Maia. Ja, gure filosofia aditu. Hasi gara gaur. David Hume, Samuel Taylor Coleridge, eta horako izen potolak botatzen da, gero etorria hemen, zea. Eta gero horren arira ere esan nahi dut, ez, politika sartuta eta barruan, nire epaile bakarra ikuslea da. Aratago siglak eta aratago, nire gaur egungo epaile bakarra benetan herria edo ikuslea da. Bum! Ni saiatuko naiz, Osa, Zueto da filosofikoa. Hor dago... Ondo izea, etxarri, baina bai. Nahiko potente. Oso ondo. Bueno, oen erreferenteak helduko ditugu. Zenba dago Mikel Laboatik Mikel Kartonengan? Ba, karo, azkenean Mikel Laboa bat influentzia handia izan den persona bat izan da, referentzia oso ona da, eta pentsatu nahi dut, nik Mikel Laboaren zati bat izango betela baita ere. Zeharo desberdinak era, bera persona bazalako, eta ni beste bana izalako, desberdinak izango gora guztiz, pentsatzen dut, baino bere musika asko atxegin nuen, eta orduan nola herritik hartzen eten eta herriari ematen dioten, ba, nik hortik ere iturri horietatik ere edan nuen bere garaian. Baita ere galdera izan liteke edo Johnny Cash edo Victor Jara, ez? Bai, hori da. Nik esango nuke ez, azkenean gu gerala gauza askoren batura, ez? Eta gauza askoren batura zitzeiten ari naizenean da, ba, iraganean ze musika entzun zenuen, orainean ze musika entzuten dezun, eta ba, horren arira pentsatu nahi dut sorkuntzak ere etorriko direla, ez? Eta hortik zen geratu den barruan, ez? Nik uste entzuten ditugula gauza asko, eta gero batzuk badutela guregan eragin gehiago, batzuk geratu dira hor barruan, eta hortik ere sortzen dugula, ez? Bai, usten dizute marka bat, eta... Bai, eta esango nuke batzuk ez, kantautore batzuk neregan oinazia handia gautziko zutela Mikel Laboaren kasua izango den bezala. Abestiak sortzeko momentuan, esan daiteke argia duten abestiak badaudela, zure diskografian, baitare malenkoniatik edo agian alde iunago batetik sortutakoak, baina badago abesti bat bereziki ironiatik sortua izan dena, edo hoi iruditu zait nei. Igual ez da hola, Planteamendua asko gustatu zait. Eta da zer naiz nik kantua. Honela dio, frantsesen artean espainiarra naiz, espainiarren artean baskoa, baskoen artean nafarra naiz, eta nafarren artean puto baskoa. Ze pasatzen da, Mikel, ez dezu zure tokia topatzen inon? Sekula. Sekula. Beti nora ezean nabil eta galdutan nabil. Bai, esan beharra daukat, diskoaren edo abestien erdiak, poetenak edo letragileenak direla. Kasu hontan ez da nire letra, zer naiz ni. Ez egia esaten baizu ez dakin hundikan lortu nuen o hartu nuen, baina zeharo identifikatua sentitu nintzen. Beti gabiltza, ez, nazionalidade batekoak izan beharrak, auta bestea, eta horrekin datozten gatazka guzti horiekin, ez? Klasifikatzeak. Bai, eta honekin ere pixkatez, ironia, oso ondo esan ezun bezala baita ere ez, ironia horrekin jokatu nahi nuen, ez? Eta, bueno, eta niretzako ere garrantzitsua da, azkenean norberak ateatzea bere ondorioak. Nire zai gustatzen ez da esatea, bai hau honegatikan egin duen, bueno, akaso nik horregatik egin nuen, baina norberari bere pentsamenduak eramaten diotena eta bere buru jabe izatea, ez? Nora eramaten duen persona bakoitza, orduan, irikita guztien dut. Bai, ironiatik nik ala irutzen zait ere, eta identifikazio batekin sortu nuela, baina
Baina bakoitzak esan dezala, epaitu dezala. Bai, badago arare joera bat dena asko razionalizatzeko, ez? Eta honekin hau esan nahi zuen, eta eskutik eraman. Eta horrik abestiak ere jimutzen ditu, ez? Edo kontrakoa, mugatu egiten ditu, ez? Horre, sormenan izaten dira eztabaidak, gogoan dut, joan den urteko zinemaldian, Euskal Zinema gile batek izan zuela, halako talka, ez, orkezlarekin, baina zuk zure filman, hau eta beste kontatu nahi zenuen, ez da, ez, bueno, egia esan, nik zine egiten dudanean, ez dut, ezer konkretua egiten dudala esan nahi behintzat, ze gustatzen zait, eta horti pixkatera, ja, baina, bueno, eta hemen irudikatu nahi zenuen, eta lago batean, insistentziaren bitartez, iritsi zen aserre puntu bat, ez da, jode, zein ezagun pelikulaz, baina pelikularen esan nahi oro esan behar gabe, ez? Kantuekin ere badugula askotan joera bat, ez kantuanik hitz egiten du honi buruz. Bueno, hor kantuari askotan, kantuari suntxitu diogu askotan entzule bati, ez? Bai, eta bueno, azkenean nire iritziz bakoitzak bere iritzia du, eta errespetagarria da. Esan nahi, bateon batek konklusioren bat, ondorioren bat ateatzen badu horrelakoa, niri oso ondo iruditzen zait baita ere, nire helburua askotan poesia bat idazterako orduan edo hartzerako orduan hori da pixkat abstrakto izatea ere, irikia izatea pixkat ere abesti guzti hori, ez? Bueno, bi pertsonek eskatu diate bakoitzak aldera bana transmitituko. Lehenengoa da, txusta bea, esan dit galdetzeko nola egiten dituzun letrak. Nola egiten dituen letrak. Ez dago, ez pentsatu dagoenik kontesturik edo. Bueno, esan dizuedan bezala goen dela minutu batzuk, letraren erdia edo erena gutxienez beste egile batzutatikan hartzen dut, beste iturri batzutatikan zuzenean hartzen dut, poesia batetikan edo irakurtzen etenean hau, eta nik neuk sortzen ditudanean, ez dakit, barruko zerbaitek deitu edo ateratzen dan zerbait da, eta pixkanaka, normalean melodia batetikan letra jartzen dut. Orduan, abesti horrek edo melodia horrek eramaten nauen lekura, eramaten dut ere nik nire hitza edo letra. Melodiak sugestionatzen dizu. Bai, eta ere oso gustoko dut ere irikia izatea, letra hori nahiko hola, zirriborro askokin izatea, ez dadila oso ondo ulertu ez dara, eta ni ere naizela ondo ulertzen, hau guztia. Bueno, ondo da hori, batzutan nik ere nire urai galderak egite izkiot, eta, zuk esan dezuna, nik ere ez dut ulertzen ere. Guk ere ez askotan, etxatilose, zuri esan ez. Ja, asumitu adakat, hogeita maika urte hola, Eta bigarrena, beste Beñat batek, kasu honetan Beñat apalategik galdetu dit, galdetu dit ez, esan dit galdetzeko, zein den lehenengo sintoma. Mina izango lehenengo sintoma. Mina da lehenengo sintoma. Beti. Parranda baten ostean, zer dago beti? Bira, muna, mina. Austura baten ostean, zer dago beti? Mina. Hori da lehenengo sintoma. Wow. Sensio! Esan dugu, Hemen dik zerura joan gaitezke, txarri. Bueno, ekarri diguzun bigarren kantua orkestea tokatzen da bain, zerua. Nola sortu zen kantago? Batzuetan kantak beste egile batzuen influentzia sortzen ditut, eta bira, kasu honetan Mikel Laboren abesti baten influentziaren bat izan zuen, hortikan tiratu nuen, letra ere ez dakin nun irakurri nuen, eta abesti hau sortu nuen. Pixkat abesti honek, kasu honetan kritika egiten dio gaur egungo gizarteari, zehari geha sortzen. Dena zementuz betetzen ari gehala, eraikuntzak, etengabeko hazkunde hori inkontrolatua dana, eta pixkat, nire lehenengo diskoa bezala, protesta hotxa izan zen bezala ere, ekarri nahi dut mai ingurura, zer erokeri egiten ari geran gaur egungo gizartean, natura suntxitzea dela eta eraikuntzak egiten ari gehala, etengabe modu, ez dakiz nola esan, desorekatu batean. Entzun dezagun Mikel Kartonen zerua kantua. Komentatu dunak zer ikusi daka aurreko astean kanpotiarraken hemen eola. Analize egin nahi du ginen. Itzegin genuen irigintzarekin eta hori guztia. Prest? Aurrea.
Begira zerua estali da berriz ere, izkutatu da munduaren sekretuaren isla. Ez dugu gehiago erdietxirik, estali da bainan zerua, gora begiratzen jarraitzen dugu, eten gabe garabi bat adreiuak igotzen. Zerua tapiatzeko izango da, zerua tapiatzeko izango da, esan didazu, esan didazu, esan didazu, esan didazu, esan didazu. Begira zementua igotzen ari dira orain, hau kontu serioa da, ezer ez da berdin izango, esaten dute bainan, ematen du, inori ez zaiola jada inporta, honek ez dauka atzera bueltarik, galduko dugu betiko munduaren sekretua. Ezkutatzeko mundu honen, ezkutatzeko mundu honen sekretuaren isla, sekretuaren isla. Ta hemen jarraituko dugu, gora begira, gure soa ezin aldatuz, ikusteko inoiz, aurrez aurre munduaren sekretua, aurrez aurrez, aurrez aurrez munduaren sekretua. Hola, Beto Etxarri. Imaginatzen zea ez dezula desartzen dezula beste sampler bat. Bai, eta bapatean abestiak sortutako klima hori guztia suntxitu egiten. Ikusi zaitutola samplerra disparatzea, eta esan dit, buah, hoi pasako balitz? A ber, esan nahizu adibidez, bukatu abestia Mikelek eta nik egitea. Ez, joder, hori, vale, hori ez. Desastre. Hori izango litzake desastre maksimoa, baina. Vale, baina igual. Adibidez. For example. Bueno, baina kaso horrek ematen dio rollo bat, osea, azken egunetan, ez da gizergatik, hemen inguruko tabernetan errege musika asko zegoen, eta konturatu nintzen, errege musika. Errege. Bai, eta konturatu nintzen, batzutan, teklistari mugak jartzen ez jakiteak, sortzen duela, ikerketaren eta soinu sintetikoen edo teklatu bintaxen eta horren aitzakipean, ikarrezko turrak ematea, sonido oso txungoekin abestiak suntxituz. Psikodelia pixka bat. Osea, ez flipatu. Osea, ez dakit. Bai, nik uste neurri baten barrun, baino. Bai, teklistak oso peligrosa dira. Orokorrean kontu eki barra teklistik. Bai. Batez ere katxarro asko ekarri nahi daituzte. Bueno, ia oikoa bilakatu da behinatan txustegia aipatzea saio hontan, ez da behin bakarrik aitu da hemen parte hartzen. Egin gaixo bali mazaude Txarri, Txusta etortzeko. Hoi da. Txusta, apunta.
Baina, bueno, berarekin grabatu dituzu bi diskoak, ez da? Eta atentzia mandit zenbat jende hartu duen parte zure diskoan. Azalean, zure izena Mikel Karno jartzen du, baina Minatan Txustegi, Eneko Sierra, Anabel Toral, Xabi Muñoz, Xalba Ramírez, Imanol Solores, Arantxa Irazusta, Jon zenbat? Garri ezorpegi bat, igual etzenik lehazta hainbeste pasatzen. Bai, egia da. Ba, karo, ni normalean bakarlari gisa biltzen naiz kantagintzan, eta karo, egia da, azkenean disko bat kaleratu edo apaindu nahi dezunean, ba, jendearik kontatzen ezu, hurbilekoekin, ezagunak o lagunekin. Eta begira, aipatu dezula, ba, eskertu nahi dieit oiei guztiei, nerekin kolaboratu izana. Ez dituzten batu, baina badia... Bai, eta zelan egiten dugu, batean, Miguel Kartoni aukera eman diozu, eskerrak emateko, 2017ko diskoan parte hartu zuten. Bai. Garrantzitsua da, jende honakin inguratzea. Hori da. Hori funtsezkoa. Jende honakin inguratzea, eta jende toksikoa alde batera ustea edo jakiten detektatzea, hori da fundamentala. Hor, ez izuritzen ez digutela erakusten ezetz esaten, edo esatea, toksikoa dan pertsona bati, edo pertsona horrengandik aldentzeko. Hori ez izut erakusten inoen. Ez, ikasten da bizitzarekin batzutan, ez? Nik zintzatze hori daukat. Nei, ez da, hostia, kostadu zait. Bai, egin batean guztiok gera toksikoak. Eta nik hori onartzen dut, eta hortik partituta, nire evoluzio berri hontan hori saiatzen ari naiz, ez pixkat Budak esaten zuen bezala, ez? Eta heriotzaren aurrean zer, ez? Ba, jartzen zuen, esaten zuen, mente clara, corazón tierno. Eta arren bilanin jo, osea, toxizidadea norberarengan kentzea, lehenik eta behin. Lehenengo gauza, ez? Lehenengo gauza, hori gabe ez dago besterik. Eta karo, noski bai ez, jende toksikoa ere badago. Eta gu geu geha lehenengoa, baina badago. Eta horrekin gandikan, urrundu eta ikasten da. Nik uste esango nuke adinarekin geroz eta gehiago ikasten dela, ez? Detektatzen eta urruntzetikan albideratzen. Eta askotan beharrezkoa ere izaten da gauzaiek verbalizatzea. Eta zu zeu toksiko zarenen ere, norbaitek esaten dizuenan, uste dut, gure harreman nau edo gezatzen ari nau toksikoa dela, momentuan egia da, ez dela errez barneratzen den sentsazio bat, baina uste dut oso lagungarria dela, eta aldiz inguruko norbait izatea, uste dut, akaso toksiko hitza erabili gabe ere, uste dut gure artean gertatzen den honek, edo zuk egiten duzun horrek, eragin hau edo ezkel, edo ni honela sentitzen naiz, ez horrei buruz doan apeian izekin askotan hitz egiten dugu, emozioetaz hitz egiten dugunean, uste dut urruntzea aukera badela, baina askotan aurrez aurre hitz egin eta adorez gauzak ere esatea, lagungarria dela norberarentzat eta toksiko izan daiteken pertsona. Askotan igual hitz egiten konturatzen zea jatorria. Osea, zu toksikoa bazea. Bai. Verbalizatze hortan konturatzen zea nun dagon jatorria, osea, zu toksiko bilakatzen zaitun hori, ez? Bai. Eta horrela ikastezu buelta ematen edo. Claro, etxarrizuk esan dezuna baita ere, ez gaituzte ikasi o ez gaituzte ezi hori guztia detektatzen, claro, ez gaituzte ezi sentimendokin kudeatzen, beti daukagu egoaren maskara aurrean, eta claro, horren aurrean zer dago? Hau dago. Ezer eza. Nik hau eta fakturak nola egin, hori ikastolan. Fakturak eta fiskalidadea. Hortaz hitz egingo du estazio baino, bai. Nik bi gauzaiek, sentimenduen kudeaketa eta fiskalidadea. Bi ikastolan ez ditut erakusten. Ez da, batez ere kultura dedikatzen zen oso garrantzitsua da. Zegero hortxe hozetea trampak. Ez, faktura baina, uste nuen beza barne zegoela, udaletxeetan oso tipikoa da. Uste nuen beza barne zenuela. Tira, gauzaiek ikasi mar dira nizu. Bi gauzaiek estolarako, hezkuntza saierako, norbait entzuten nahi baldin bada. Pentsa, hezkuntza sailburua oso gertukoa du. Bai? Jokin Bildarratza, oraintxe esango diegu. Saiozu, pasatzeko. Aipatuko diegu, mentxe, honetan kaleti pasatzen ikusiko dugu. Bueno, gaur ere nola ez, 3 esaldi aukeratu ditut, zure diskografiatik, nik galdera bat egingoet, eta zuri tokatuko zaizu, garatzea. Honi izena jarri behar diozu. Zure tartetxo... Ai ama, lehenengo reakzioa. Bai, bea, Gaur García Márquezen urteak zirela esan dugu, eta esango nuke... Ez dugu esan bere urteak zirela, baina bueno. Gaurko egunez jaio zela, ez? Gaurko egunez Nobel saria jaso zela. Nobel saria jaso zen, uste gaurko egunez jaioa zela.
Neruda bai jaio, edo Nobel saria, ere, Nerudak biak Nobel saria Nobel saria. jasotakoak dira. Zuek entzute ez dute bigarren kafea? A ber, bai, baina zenbat aldiz esan behar dut daukatela, zea, Nik gauza esan dizut, efemerideak behin pasatzen direla, beti du zalantza, zein jaio eta zein hiltzen gaurko egunez. Baina, bueno, badago hor zerbait. Bueno, García Márquez gurera ekarrita, Final de Soledad liburuan, badago, Aureliano Buendia hor, fusilamendu pelotoiaren aurrean, nik uste dut musikaria txarri horrela sentitzen dela. Zu fusilarekin eta be hor paretaren kontra, eta bizitza atzera begira eta izotza ezagutzera joan zireneko bidaiura etortzen mango diotela konfiantza pixkat zitzan zan aurrekoan, edo ezakit ja noiz bukatuzun buelta ematen asuntak. Lasai. Bueno, lehenengo esaldia. Oh, ze ondo, Asensio. Gaur sampler zale, etorri zara, eta ni zure esanetan. Mina da lehenengo sintoma. Mina da bigarren sintoma. Seguro. Osea, ondo pentsatu zesaten dezun, ze Tolosan gaude, bakizu hemen nola dauden... Txarri. Nahikoa deu broma horrekin, ez da? Sí, Tolosan gaude. Osea, Pasaia no meto balude, zela. Bueno, Grazioso asintomatiko hori da hor. Gaina sanperra, osea, zea faderra goraino, Bueno, ikusten duzu, enezela bakarra hemen atentzio defizit daukana. Badaukagu joera hori nahi gabe. Bueno, mina gaina hau aukeratu, baina lehen Beñate apalaren zakin ja uste erantzun dezula. Bigarrenari helduko diot. Nik ez aldut eskubiderik. Esateko zergaitik nagon tristerik. Zergaitik ezin nezake nik herriak daraman tristura hau esan. Egia da euskal folklore garaikidea ez dela alaitasunagatik ezaguna, baina nabaritu duzu ezin izan dezula tristezia azaleratu? Bai. Bueno, letra horiek gandiaganak dira. Oso letra eta poesia ederra idazti zuen. Eta noski baietz, nik azkenean, eta esango nuke guztiok ez, nolabaiteko, ja, zuzai, burua junzait, beldurra, zau mina zitzaiten nahi zinen, o... Bai, baino, tristeziatik. Tristura. Ez aldut eskubiderik esateko zergaitik nagoen tristerik. Bai, banekien zerbait triste, mina edo olako zerbait zela. Bai, urte askotan, triste ibili naiz, nire bizitzan, 18 urte nituela zauri edo fraktura handi bat jaso nuen, eta gerora, nire aitaren eriotza, eta hortikan baratago dijoan bizitza ez, eta auta bestea, eta horrek egin nindun nolabait maskara bat sortzea, gizarterekiko, ez, Mikel Karton alai bat, bizirauteko bizitza hontan, baina barrutikan triste nengoen. 30 urtera arte, kasi. Eta gerora deskubritu nuen zer garrantzitsua da hitz egitea. Jendeakin hitz egitea eta norberaren austuraz. Zeren eta ez digut erakusten minaz hitz egiten eta tristuraz hitz egiten. Ematen duden hemen ez kara galeria denak jode, Twitterren, Instagramen, Facebooken, edo zein lekutan zoriontsu gehala. Eta hori ez da horrela. Eta nik hemen plazaratu nahi dut, hori, esateko, bai, triste denok sentitzen gehala, eta eskubia daukagula guztiok hitz egiteko eta partekatzeko, ez? Mikel, inoiz astearte batean hola lasai bazabiltza eta kafe bat hartu nahi badezu bigarren kafean, Dona Apeian Iznieto gure emozioterapeutarekin egiten dugun tartea, seguru ikaragarri gustatuko zaizula, eta Donari zure diskursoa. Gero bialduko diogu gaurko entrevista hau, bai, emozioen inguruan asko hitz egiten dugu saio hontan, eta polita da sentitzea ez dela esparru bakarrean aztertzeko zerbait, edo zein gaietan, oraintxe musikan eta letragintzan ere emozioak agertzea noski. Gauza ederra da. Bueno, ondo goaz. Oen, hirugarrena. Ez dugu zaldirik, ez gara zaldunak. Ez dugu abererik, ez gara aberatsak. Euskara guk dugu maite, gu geu gara euskaldunak. Euskara da gure territorio libre bakarra. Zerren hendiak esan zuen bezala. Bai, ikusten ez zuten bezala letra asko hartu ditut besteen gantikan. Ikusten ez zute. Naizelako letrista. Ni naiz, nola da, aktore bat, edo transmisore bat, ez? Eta niretzako ardatza euskera da. Nire kantagintzan hori da niretzako ardatza. Euskera gabe ez dagoelako aberririk eta ez dagoelako identidaderik ez dare. Baina, karo, orain ere pixkat konfrontazioan nago. Egoarekin konfrontatuta nago, orduan, karo, baita ere gehiago identifikatzeare gauza batekin ez dakit
komeni zaidan. Orduan ja horretik ez dakit zer naizen, ez dakit frantsesa naizen, espainola edo euskalduna. Bueno, lehen esan diazu, estimulua kanpotik hartzekoa izan zehala, baina orain barnera begira ari zehala, edo bueno, momentu hortan zaudela. Nola daramazu prozesu hori? Barne ezagutza. Hortxe da bilegoarekin. Prozesu hori. Agerikoa da, barrura begira dagoela, Bai, ni beti izan naiz mutil, nahiko, ez dakit nola esan, inkietoa edo esploratzailea. Beti gustatu izan zait galdera asko egitean ere buruari. Eta hor nabil, azkeneko 30 urte nituela hitz egiten hasi nintzen arazoen inguruan eta jendearekin eta terapietara juten eta gutxi gorabehera barne hausnarketa bat egiten eta hortan nabil. Pixkat bilaketa horretan, pixkanaka, nik beti esaten dut berdina, mundu hontatikan joango naiz, ja nerekin behar guztiak egiten ditudanean. Eta niretzako da kontzientzia maila altu baten bila joatea. Eta orduan, dena entregatzen etenean, eta bihotza leunduta eta beste emateko daukadanean joango naiz hemendikan. Gustora, Boom! Oraingoz orduan, evoluzio konstantean zaude. Oaindikan urte asko gehatzen zaizkizen, eta egoan erea da, bueno, kristoneko oaindikan, osake, evoluzioa handia daukat. Zure eta denona, esango nuke. Lehen aipatu duzu, eta bada, hitz bat oso polita inkietude hori edo ume inkietua esateko, galdu xamarra dago, baina euskaldun zaharrak esaten zuten, geldigorra. Geldigorra. Eta hau, saiontan noiz baita aipatzen dugu. Eta bai, ume geldigorra. Geldigorra, geldik egoteko horra. Eta oso, zer duzu, oi hori? Ez dula. Baina hitzak egin dizu ez dula edo bestela? Atzo hitzekin ere izan genuen alako konexioa, ez da egit? Bueno, hasiera edan ura, eta Mikel Karton... Estreminetik jungo naiz, Mikel Karton ere agurtu egin beharko dugu, ze azken kantua jo behar du. Hori da, 3. kantua jo aurretik, aurkeztu zazu zen izango dan 3. kantua hau Alproja, izena asko gustatu zait, Alproja, hoi nahitonak askotan esateu. Bai, hau izango da, 3. diskoko hita izango da. Mina bezala lehenengo diskoan, hau izango da. Bueno, ez, Alproja edo bandido, ez, esaten dana, ni beti konsideratu naiz Alproja naizela, hau da bihurria, Geldigorra, hoi da, eta horrekin, aurrera jarraitu nahi dut, nire ume izakera horrekin eta dinamismo horrekin. Orduan beti pikaro bat izango naiz, hori argi daukat, bizi osoan bizioso bat izango naiz, baina horren atzean, hori nire lagun batek esaten zian beti, bizi osoan bizioso. Eta gero, baina horren atzean, hala ere, beldurra dago. Edo zen farandula parafernalenen atzean, mina daukagu guztiok. Eta pixka da bien arteko joko bat. Esaldi horrekin eta Alproja kantuarekin agurtuko dugu Mikel Karton. Mila esker, zoaz set akustikora Mikel, eta segituan entzungo dugu, esan da bezala bere azken kantua. Gustatu zait, bizioso. Biziosorako. Gustatu zait. Bizioso. Bere leku hartzen dunean, Mikelek 3. kantua joko dugu, Alproja. Azken aldian, zurekin nagoenian, besarkatzeko gogoa sartzen zait, ai, zure irriga, zure begiak, esplosio nuklear baten antzekoak bailiran, entzuidazu, entzuidazu, inor gutxik daki,
bandidonen atzean, beldurra besterik ez dela, ai, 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 inor gutxik daki. Bandidonen atzean, beldurra besterik ez dela. Entzuidazu, entzuidazu, bizi osoan, bizi oso xamarra, izan naizela, izango naizela, esaten dizut, bizi osoan, bandido xamarra, izan naizela, izango naizela, esaten dizut. Entzuidazu, entzuidazu, inor gutxik daki, zer bandidonen atzean, beldurra besterik ez dela, ai, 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 inor gutxik daki. Bandidonen atzean, beldurra besterik ez dela, beldurra besterik ez dela. Eta Mikel Kartoni eskerrak eman da, guk ere agurtu beharra daukagu, Inigo Etxarri, datorren asteazkenera arte, plazer bat, eta mi esker. Nobedadak ekarriko ditut, datorren astean. Ibale. Zindagit, Bai. eta maite duta baita ere. Gauz asko. Bueno. Oi hori, ez du londo? Ya está, Vale, recuperatu vale. naiz. Badula. Bihar arte, bihar hemen ikusetzen dugu. Bihar arte. Izan ondo guztioi, gaur, 76 garrena, bihar, 77 Etxarri zenbaki biko hori seguru zain zaiola. Kapikua, bizazpiko, pentsatuko diozue Jarriko zerbait. ditut WhatsApp bat. Eskerrik asko denoi, bigarren kafea onaino, naiz irratiaren sintonian, arratsaldeko 6ak 3 minutu gutxiago, aurrera doa, gure egunere. Keep calm and bigarren kafea.